Judasek bere artista lana eta bizitza alde batera utzi ditu Txin dinastiako gerlari leial bihurtzeko. Bai, hori piura. Hauxe da Txin dinastiako soldadu baten arropa. Aurrekaldean ondo indartuta, arazoik ez ezpatekin. Besoetan burnia, gezien kontrako eskutu bezala. Zangoetan arazoak ez izateko, burnizko xaflak. Buruan, kaskua. Burua ondo zaintzeko. Eskuan, espata, zorrotza. Ni oso txarra naiz. Ez dute oso serio hartzen. Errespetua ematen du, ba? Bai, baina fan pilo bat atera zaizkio. Mien feida bukana! Ja, xors batzuk gerlari gizarajo batentzat. Typical hat from the Basque Country. Joño, Agustin data. Ikusi zen olako euskaldun peto-petoa aurkitu dudan arresi honetan. Txinatarrek gogoko dute arresiko zaintzaile berria. Ni jao. Gizon hauen lana etzen batere xamurra. Arresian gau eta egun, infinitora begira, zain. Gau da egun, mendi hauek ikusten, eguzkia sartzen, ilargia atetzen. Arresiaren eginkizuna etzen ibasioak orokorrean ekiditzea, hori ezinezkoa litzateke. Arerioak zaldiz pasatzea galerazten zuen, horrek abantaila ematen zion Txinako herriari. Zaindariak begiak zabal-zabalik egon oiziren etxaia noiz etorriko zain. Hala ere, kontrarioek zaindariek lo hartzen zuteneko momentuak probesten zituzten eraso egiteko, hauek ere pertsonak ziren eta. Soldadu hauek gainditzeko beste modu bat ere bazegoen. Nimetsunar! Sobornatzea. Etxaiek dirua eskaintzen zieten txinatar soldaduei pasatzen utzi ezaieten. Duela 100 urte lurralde ezberdinak banatzeko erabiltzen zuten arresia, egun lagunak elkartzeko balio du. Apa, zemoz, garai bateko soldadua eta gaur egungo soldadu bat elkarrekin. Ze polita, Txaio. Eta importanteena, borrokatu gabe.